Kaixo, aste honetako adierazle ekonomiko garrantzitsuenak errepasatuko ditugu. Hau, aste ekonomia da. Euskal ekonomiaren termometroak 2,7ko balioa izan zuen abuztuan. Urteko mailarik altuenera iritziz eta hazkunde solidoko eremuan kokatuz. Inflazioa apaldu eginda eta horrek familien kontsumoari laguntzen dio. Hori eta enpleguaren sorrerak. Bestalde, uztailean industria ekoizpenak aurrera pauso eman zuen eta 0,3 hasi zen aurreko urtearekin alderatuta. 5 hilabeteko etengabeko beherakadak atzean utzita. Aurrerapen hori, kontsumo ondasunek eta ekipamendu ondasunek bultzatu zuten. Aitzitik, energiaren ekoizpena 4,6 murriztu zen. Azkenik, aurtengo lehen 7 hilabeteetan sortutako enpresak 2.360 baino gehiago izan dira. Iaz baino 1,3 gehiago. Eta azken 12 urteetako kopururik handiena. Tira, ekintzaile faltairik ez dago gure inguruan. Hurrengora arte.